Aulegi dago defenditzeko! Dago! Eta orain Krilin ere bai. Krilin ere hildu? Bai, amaitu duk. Txikiatak eroilea egingo diat. Koldarra, defenditzeko gaiez, eta zuk eraso, Santarra! Ez dizut utziko! Entzun, planeta hau lagatzeko agintzen diat, hartu nire untzi espaziala eta itzuli lurrera satanen gorpuarekin. Egin esana, alde planeta honetatik nigan dauden indarrak askatzen hasi aurretik! Bai, bano!